Egunon, Manu Agirre Eskizabel, ataunen sortua, eta itxua ere baden Euskal Herritarra zaitugu. Ez zara etorri inoren izenean, ez duzu inolako erakunderik ordezkatu nahi, eta zeure bizipena eta esperientzia kontatzera etorri zara, zeurea den bizipena inor ordezkatu gabe. Eskerrik asko eta mila esker gure gonbidapena onartzeagatik. Plazera handia da guretzat zu gaur hemen egotea, eta nahi duzunean hasi ingo gara, Manu. Gu biak ala biak ere entzumen arazoak ditugu, ez gara oso ondo moldatzen, beraz, alkarren ondo jarriko gara. Manu, zahar berritutako areto batean gaude, nahiko argitsua da, argi artifiziala dago, 3-4 aulki lerrotan dago jentea banatuta, 40 lagun izango gara, neska gehienak neskak, serio aurpegi batzuk daude, baina interes begirada gehienek, eta aurrealdean kamera dugu eta eskumaldean teknikariak daude, soinu teknikariak, ezkerraldean interpretea dugu, eta hau da hemendik ikusten dudana. Manu, zan bezala, atandarra zara, ataundik Pontevedrara eskolatxera joan zinen, nolakoa izan da orain arteko behintzat bidaia hori, zergatik Pontevedrara? Deserria bizi izan duzula, dinozu, zurea da hitza, Manu. Horri zuzenean erantzun aurretik gauza pare bat aipatuko ditut. Egun on guztioi, eta eskerrik asko ona etortzeko aukera emateagatik UEuri, eta hemen entzunan izan ditugun hainbat gauza interesgarri entzuteko modua eskura jartzeagatik. Intersekzionalitatearen maila honetan kategori asko daude. Lehen Aitorrek hitz egin du, gorrei buruz, ni itxua naiz, eta itxuak eta gorrak elkarrekin komunikatzeko baditugu zailtasun gehigarriak. Ez gaindiezinak. Ikasi egiten da hortan ere, egin liteke eta egiten da. Nik UEuri eskertu, nik UEU asko estimatzen dut, nor da UEU niretzat, eta gaur hemen gauden lekua ere ez da edozein leku. Baina, adierazi beharra daukat, itxuontzako bi erakunde hauek sortzen duten edukietara heltzeko bideak oso nekezak direla. Eta Brailleren bitartez eskuratu nahi baldin baditugu, bai Euskaltzaindiak, bai Euskal Udako Unibertsitateak sortzen dituzten material oso interesgarri horiek, zailtasun handiak dauzkagu, oso nekeza da eta gehienetan ez dugu aukerarek izaten. Euskaltzaindiaren kasuan dakidanaren arabera erlearen ale batzuk braileratu ziren, eta libururen bat ere bai. Eta UEuren kasuan, zorionez noizbehinka sarean
jartzen dituzue jardunaldi batzuek, jakin ezazue askotan nekeza dela guretzako, niretzako, presentzialki leku batzuetara joatea eta asko estimatzen dela aukera izatea bertan adierazitakoa jaso ahal izateko. Horrek ere laguntzen du nolabait zerbaiten parteago sentitzen. Ez baldin badaukagu informaziorik, eta hori oso argi esan du lehen Aitorrek, komunikatzeko zailtasun gehigarriak ditugu, eta horrek bereizi apartatu egiten gaitu. Eta gizartea denok osatu nahi baldin badugu, elkar ezagutu, elkarrekin bizi, elkarrekin ikasi egin beharko dugu. Nik uste dut gaur hemen baldin bagaude feminismoari zor diogula. Euskal Herrian feminismoak fokoa zabaldu du. Eta hainbat arlo eta hainbat jenderen egoerak plazara ekarri, ikustarazi, bistan jarri ditu. Baina badaukat ardura handi bat, eta ardura hori da diskurso hauek ze praktika sortzen ari diren benetan. Ez diskursoak berez praktika horiek sortzen dituelako, baizik eta diskurso baten izenean praktika desberdinak, kontrajarriak eta askotan diskursoaren helburuen justu aurkako praktikak sortzen direlako. Hau da, nork jartzen du gaur egunean zalantzan inklusioa, irisgarritasuna. Nik hemen datu batzuk emango ditut. Ofizialak. Desgaitasunen arloan enplegu tasa 132, 133. Esan nahi du, lan egiteko adina dauken jendearen 3tik 2 ez du lanik egiten. Gaur Euskal Herrian. Inklusioaren eta irisgarritasunaren diskursopean. Hori larria da. Hori zuzendu egin behar da. Lortu behar dugu diskursoak praktikak sortzea. Bestela, diskursoak kamustuko dira eta beste kontrako diskursoak etorriko dira esan behar nuen? Ez. Badatoz hemen daude. Nik 3 puntutxo aipatuko ditut. Alde batetik, nire bizitza sozialean muturrekoak jasoala saiatu naizenean ulertzen hori zergatik gertatzen ari zen itxumakila moduko intuizio batzuk izan ditut. Bat aipatzearren, pertsona guztiak gara desberdinak. Horrek egiten gaitu nor gutariko bakoitza. Baina, nor egiten gaituzten ezaugarriak ez dute gizartean balio berdina. Eta balio horiek kontingenteak, historikoak dira, aldatzen joaten dira. Gizakiok giza multzoka agertzen gara besteen aurrean. Gu, besteak, gutasun desberdinak, elementu askoko gutasunak sarri, baino niretzako bada elementu bat kasu gehienetan ematen dena, eta da
ondasunak, ondasun materialak, ondasun simbolikoak eta funtzio sozialak banatzeko aitzakiatzat erabiltzen dira giza multzoak. Begira dezagun nola dagoen baliabide ekonomikoen banaketa, nola dagoen funtzio sozialen banaketa, nola dagoen estatus simbolikoen banaketa. Orduan, hori justifikatzeko, hori zuritzeko, hori nolabait ulergarri edo atzemangarri edo barneratzeko moduko elementu bat izateko daude gizamultzoak. Eta orduan, goian dagoen gizamultzoak sortzen du pentsatzeko modu bat, zeinaren bitartez, adierazten duen, gu goian gaude gure gehiago balio dugulako, gaitasun gehiago dauzkagulako, eta horren arabera banatzen direlako gizakien arteko balioak eta estimoak. Bestela, ez dira gauza asko ulertzen, baina giza multzo horiek ez dira trinkoak. Giza multzo bakoitzaren barruan desberdintasunak sortzen dira, arrakalak sortzen dira. Eta horrela uler dezakegu, euskaldun batzuk, euskalgintza instituzionalak, ukatzea beste euskaldun batzuei edo euskaldun gai batzuei euskalduntzeko aukerak. Giza multzoa ez delako homogeneoa, ez da trinkoa, eta bere baitan kontraesanak eta interes berdinak ere sor litezke. Ideia honetatik, ez naiz gehiegi luzatuko hortan, nik uste dut kontu garbi xamarra dela. Adibide bat jarriko dut. Esate baterako, erdiguneak, periferiak. Erdigunea ez dago bakarra, asko daude, periferiak ere ez dago bakarra, asko daude. Periferietako komunikazioa hiri handietan eta gertatzen den bezala zailagoa da. Eta egitura radiala izaten da. Hau da, erdigunetara begira dago periferia. Ez ondoko periferiakoei begira. Eta hori dena nolabait zalantzan jartzeko izan beharko luke intersekzionalitatearen funtzioa, ezta? Identitate zabalak, barnebiltzaileak, praktika desberdinak lortzeko adina indar jasotzeko modua eman lezaketenak. Bueno, nik adibide txiki bat jarriko dut, bizi izan dudana oso gertutik, historikotasun hori edo nolabait adierazteko, ontzeren adibidea jarriko dut. Ontzen 1928an sortzen da, artean altxatuen gobernu fascista Burgosen zegoela, eta klasetik begiratuta, hasieratik zeuden altxatuen aldekoak agintariak ziren, eta besteak saltzaileak. Garai hartan, kupoia zen gerra garaitik sortutako premia larriei aurre egiteko behin-behineko irtenbide bat. Hori gero, zabaldu eginda, eta ikusi dugu transizioa eman denean, ontze jarraitu duela estaduko elementu nagusietako bat bezala eta autonomismoak ere berde horretan mantendu duela. Gero, azkar egiteko, ze ontara noa gutxi gora bera, 1984tik aurrera,
giza talde txiki baztertu horrek egundoko baliabide ekonomikoak eskuratzen ditu, orain esplikatuko ez dituan arrazoi ekonomikoak direla medio, eta zer gertatzen da pilatzen den baliabide kopuru erraldoi horrekin. Kolektiboan barruan sortzen da elite txiki bat aberasten dena, aberastu, eta elite horrek, itxuen arteko elite horrek, kontrolatzen ditu baliabide guzti horiek, kooptatzen du beste eliteekin, eta orduan, itxuen sektorearen barruan gutxienez sortzen dira 3 arrakala argi eta garbi. Bat, goiko elitea, elite horren inguruan lagunen artean edo ingurukoen artean banatzen diren postutxoak, baita ere ohiko espektatibatik oso gorakoak gurea bezalako kolektibo batean, eta beheko masa, saltzaileen masa nagusia. Eta hor gertatzen da baita ere klase arrakala bat, beste asko leku askotan ematen dena, eta da, orduan hasten dira hitzarmenak egiten, eta hitzarmen horietak handik aurrera sartzen den jendearentzako baldintzak aldatu egiten dira. Beraz, hor dago aurretik lan egiten genuen on baldintzak alde batetik, eta gero sartzen direnenak beste aldetik. Hor sortzen da arrakala bat, eta arrakala horrek eraginak ditu, portaera politiko eta sozialean. Eta zer gertatzen da bildutako baliabide guztiekin 20 urte pasa direnean? Argi eta garbi esan behar da, gaur egun itxu gutxiagok lan egiten dute orain dela 20 urte baino. Orduan nik uste dut horrek erantzuten duela prozesu hauek ematen direnean, ez baldin badira ematen parte hartze eta antolakuntza maila honde batetik ze arrisku ekartzen dituen, eta bar, eta bar. Bueno, orain zureari helduko diot, Gari. Bai. Eta egingo dut pixkat zapalketen zera bat, genealogi txiki bat. Ni ata honen jaio naiz, honen Aizkorrondo baserrian, 1958an. Noski nire bizitza desberdina izango zen, Ataungo baserri batean jaio beharrean Donostiako familia on. Eta begiratu termino honi, familia on, batean jaio izan banitz. Ni ume maitatua izan nintzen, baina ume desberdina. Eta nire lehen da biziko kontaktua instituzionalizazioarekin, ari gara hitz egiten 1960ko hamarkadaren amaieran, Ataungo eskolan ematen da, eta ikusten dudana eta ikasten dudana da, Ataungo eskolan ez dagoela niretzako lekurik. Ataungo eskolan ez dago niretzako lekurik, beraz, komunitate horretan, orduan, garai hartan, ez dago niretzako lekurik, eta ni Pontevedrara eramaten haute, esaten didatelako, hori dela aukera bakarra, nolabait, ikasketan batzuk egiteko, eta abaz. Zer esan nahi du 11, 12, 10 urterekin zurea den guztia utzi eta beste leku batera joatea? Nik uste dut ez dagoela asko esplikatu beharrik hemen zaudeten hoi. Izugarrizko haustura. Batez ere joaten zarelean ez dagoelako lekurik. Argi eta garbi sentitzen da ez dagoela lekurik zuretzat. Eta ataundik atera zen mutiko hura ez da sekula bueltatu. Atera zen moduan. Atera zen moduko erosotasunez eta naturaltasunez. Gero dator ikastetxeak, barnetegia Pontevedra, nire kasuan gero Madrilen. Lehen esan dut, hor klasea importantea da. Hor ikastetxeetan geundenak klase jakin bateko jendea ginen.
klase jakin bateko familien semeak ginen. Gero hori bukatzen da, Pontevedra, Madrid, Euskal Herrira, Bilbora. Ni Bilbora etorri nintzen, nintzen atauna bueltatu, gero hemen beste gauza asko ere badaude, aipatzen direnak. Jendea nik uste dut esan litekela deseroso gaudenean, eremu batean, saiatzen garela erosoago egongo garen beste eremu batera joatea. Gure kasuan da beste askoren kasuan. Sexilioa, edo, nik uste dut kasu askotan ematen dela, eta genero kasuetan ere aipatuta dago, eta bar, eta bar. Zu onartua sentitzen etzaren lekutik, alba duzu, aukera baldin badaukazu, beste leku batera joaten zara, ez beti, eta ez guztiek, zorienez, baina hori argi eta garbi gertatzen da. Eta hor, nik ikusten dut, 20 urte, 25 urte, eta hain pixkat paso egingo dut, hain klasetik euskarara edo naziora edo nahi duzuen bezala egingo du saltoa. Eta hor ikusten dut, ez dudala Braillez libururik euskaraz irakurtzeko. Ez da nola da posible. Ni ikastetxean egon naizenean, umetatik ikusi ditut Braillez liburuak, ikusi ditut Braillez mapak, ikusi ditut Braillez, ez gauza asko, baina batzu bintza bai. Orduan, etortzen naiz Euskal Herrira, eta euskaratik, edo euskara, erabiltzen, saiatzen naizenean, ez dago aukerarik. Eta horregatik lehengo sarrerako kontu hori, ze nik uste dut, importantea dela, nortzuk ukatzen dute euskeraz, Braillez, irakurri ahal izateko aukera. Estatu zapaltzaile kanpokoek? Ez. Euskalgintza instituzionalak, abertzaleak, euskaldunak, euskaltzaleak, Euskal Unibertsitateetatik ateratako jendea, dena. Eta zergatik egiten dute hori? Bueno, lehen aurrean saiatu naiz pixka bat, arrakalak, interes ezberdinak, naiz eta gitza multzo antzekoa izan, eta bar. Eta orduan, nik ikusten dut, ni ez naizela Euskal Herrian bizi. Ni ez naiz Euskal Herri instituzionalean bizi. Ez? Nik ez dauzkat euskara erabiltzeko aukerarik, eta gero aukera horiek neurri txiki batean sortzen direnean, nik liburu horiek hartu behar ditut Organización Nacional de Ciegos Españoles, erakunde batean. Eta Ondarrun bizi banaiz, edo Karrantzan bizi banaiz, Bilbon hartu behar ditut liburu horiek. Ezin ditut liburutegi publikoetatik hartu. Eta hori, erabaki horiek denak, eta gaur egun oraindik euskaldunok ez izatea, euskaldun itxoak, ez izatea Euskal Herriko mapa bat, hori euskaldunek erabakitzen dute. Bueno, barkatu denboraz, oso ondo. Orduan ia, bai, bukatu ingo dut. Bai. Orduan, ikasteko kontua. Euskaldutxo alfabetatzean beraz egin dugu txarto gauzu. Ez, lehenengo eta behin, esan nahi dut, itxu bat eta bi baino gehiago egon direla euskara ikasi dutena, euskaltegietan. Eta ez bat eta ez bi. Problema da nola, ze baldintzak eman dira. Eman ziren baldintzak izan dira materialik ez, oso gutxi, material hori kudeatzeko modua, hirugarren baten bitartez, ez euskaltegietan bertan, baina pixkat aurrera gojunez eta lehen Aitorrek planteatzen zuena. Ezagutu egin behar dugu elkar, zeintzu diren beharrak, itxoak ere danak ez gara berdinak,
itxutasunaren neurria ere denontzat ez da berdina, badago jendea gutxiago edo gehiago ikusten duena, moldatzeko behar desberdinak dituena, braille erabiltzen duena edo ez, eta hori dana beharraren arabera aztertu, egokitu eta erantzun bat eman behar zaio. Bueno, badaude elementu batzuk, guretzat noski espazio berri bat, eta horregatik komentatu genuenean Garirekin hasieran informazio hori emateko, guretzat espazioak ez ezagunak dira, orduan leku berri batera joaten garenean, espazio hori pixkat ezagutu, agera bat egotea, nolabait esateko. Materialak, material batzuk, material oinarrizkoenak, eskuragarri egotea euskaltegitik bertatik, eta orokorrean, nik uste zehazki gauza asko esan litezkela, baina funtsean da ezagutza. Ez dugu elkar ezagutzen, ez gara elkarrekin bizi. Bizi gara leku berean, baina modu desberdinean, ez dugu topo egiten, da topo egiten dugunean ez dakigu nola jokatu. Orduan, hasierakora pixka bueltatuz, diskursoa praktiketara ekartzea, eta euskaltegietan azterketak egitea, euskara jende guztiarentzako moduko eran irakasteko elementu bat izan dadin, behar guztietara egokitzeko modu egongo dena, ze beharrak beti dira aldakorrak. Manu, barkatu baina orduak emango genituzkean zuri entzuten. Eskerrik asko aurrerapen honengaitik.